Proiektua abiatzen da galdera batetik. Zer jakin beharko luke 12 urteko plentziar batek? Gure ikasleak bere ikasteko prozesuaren protagonistak izango diren. Ondare kultural, historikoa, gure espazio naturala eta bebai emakumea balorean jarri egin nahi dugu. Horretarako ikasik gida didaktikoak diseinatu ditu hori gauzatzeko. Hau da, plentziako ibilbide interaktiboak sortzeko 5 gaien inguruan. Emakumeak, memoria, itsasadarra eta natura, toponimia eta eraikin emblematikoa. Plentzian gauzatuko duguna oso interesgarria da ikertu eta herri kurrikulumak ikasleen parte hartzearekin nola landu daitezkeen proposamen bat osatzeko. DBH-biko ikasleek egingo dituzte panel hauek proiektu komunitarioa ikasgaian. Udalbiltzantzat proiektu bere garrantzitsua da herriko ondaria eta historia transmititzen laguntzen dulako, euskeratik eta euskaraz egiten dulako, eta noski hemen plentzian gertatuko den guzti hau, gero beste herritara ere eramangarria delako, eta alderantziz, beste herritan gertatzen dena ere, plentziara ekarri daitekelako. Orduan, udalbiltzatik proiektu hau saretu eta zabaltzen lagunduko dugu. Oinarrik, Plentziako eredua prototipatuko du eta hortik ateratako ikasketekin herri kurrikulumak modu parte hartzailean lantzeko gida metodologiko bat osatuko. Dena ondo bidean, 2026ko udazkenean antolatzeko asmoa daukagun jardunaldi batzuetan aurkeztuko ditugu emaitza guztiak. Hezkuntza eta komunitatea elkarlanean jartzen direnean, gauza handiak sortu daitezke, eta hori ere da herria egiteko beste modua.